Imanol Alvarez, abiatzen txapelketako liderra, maiota mantentzen ezala gutxi, baina postu politak egiten, zer moduz lasterketa gaur? Bai, egia esan da nivel asko da, mantentu egin den maiota, eta posik, pena beti joetela, igual azkarregi, baina laugarren postua lortu eta hortxe gaude, garaipenaren lehian. Hori da, garaipenaren lehian egotea ja zuretzat postekoa da, hor aurrenekoekin ibiltzea pauso handia da zuretzat. Bai, aurten oso denboraldi hasiera ona ari naiz egiten, erregulartasuna mantentzen ari naiz, eta ea horrela mantentzen duan, eta ea garaipena ere laizzer iztean. Hemendik aurrera lasterketa gehiago egongo dira, abiatzen txapelketako, Espainiako kopa ere lehietuko duzue hurrengo astean, aurren ibiltzea, baina batez ere garaipena lortzea esan duzun bezala, ez? Bai hori da, hurrengo astean ere bi lasterketa oso gogorrak daude, bai Santikotz eta bai Urrakiko igoera, eta garaipena lortzea da helburua, eta ea sorte pixat edukitzen dugun, eta... Eskerrik asko eta zuri. Zuri, eskerrik asko.